Kristau senideok. Gaurko gaia Jesus eta gu Kristauon arteko harremana dugu. Evangelioan Lukasek esan digu jende talde handiak zioazela Jesusekin. Gaur bezalatsu oraindik ere jaitsieragatik jende talde handiak Jesusekin. Beraz, jende ugari horrek bazuen, gaur ere badugu, nolabaiteko harremana Jesusekin. Agian, miretsi egiten zuten, jainko sinesgarria predikatzen zielako, hori sumatzen zuten. Agian, Jesusengandik itxaropena laguntza jasotzen zutelako, gaur guk bezala gutxi asko. Eta hori ez da gutxi. Baina horra non Jesusek haiengana eta guregana bihurturik esaten digun. Norbaitek nirekin etorri nahi badu, eta bere aita amak eta emaztea edo senarra, seme alabak eta anai arrebak, eta bere burua bera baino maiteago ez banau, ez daiteke izan nire ikasle. Bere gurutzea hartu eta nire ondoren ez datorrena, ez daiteke izan nire ikasle. Hitz astunak hauexek. Jesusek begiz begi jarririk, markatik kanpoko pretensioa adierazten digu, berarekin joan nahi badugu. Gure maiteenak baino gehiago maite dezagula bera, Jesus. Baita geure burua bera baino ere. Nor da Jesus hau? Zenbait fariseuentzat evangelioetan impostorea, engainatzailea zen, deabruduna. Bere senitartekoentzat zoroa, burutik egina. Beste ikasle eta beste zenbaitentzat ordea, aparteko autoritatea antzematen zioten Jesusi eta maisu jakintsutzat, profeta haunditzat jotzen zuten. Nola nahi ere, Jesus ez zen gizaki epela izan. Eta era batera edo bestera, sakon eta errotik eragin zien bere entzulei, alde batera edo bestera. Eta geroztik, gatz eta piperduna izaten segitzen du Jesusek. Kristau senide, banan-banan, bakoitzak ahalik eta serioen galdetu behar diogu geure buruari. Zenbateraino eragiten dit Jesusek hitz horiekin. Zenbateraino maite dut Jesus. Aita amak, seme alabak, emaztea, senarra, lagun minak, aberria, neure burua baino maiteago aldut Jesus. Hau da, Jesus aldut nire jaun maite bakarra. Nola burutu, nola gauzatu bere biziko proiektu hau. Harrigarria eta argigarria da Jesusek berak nola ikusten duen zuetani bere ikasle jarraizaile izate hori. Eta nola adoretu nahi gaituen horretara. Jesusen egiazko jarraizaile izatearen kontua ez da hasieratik gogo beroz eta erlijio heroismoz abiatu eta kosta ala kosta otoitzean eta jardunean goiari eusiz bizitzea. Ez,
Ez da hori. Jesusek bestela esaten digu. Bere egiazko jarraitzaile ikasle izateko alderantziz egin behar dugu. Eseri eta aurretik kontuak atera proiektu hau burutzeko nahiko baliobide badudan ikusteko. Bi paraboletako dorre eraikitzailea eta erregea bezala. Haiek ere eseri eta kontuak atera zituzten. Nere proiektu hau burutzeko zer beharko dut erdibidean geldi ez nadin barregarri. Izan ere, Jesusek ondo daki eta berak bakarrik daki, bere egiazko ikasle izateko proiektuak zenbateko kostua duen guretzat. Baina baita ere badaki azkenera arte bere ikasle izate hori zein paregabeko doaina eta aintzabidea den gutako bakoitzarentzat. Eta merezi ez duguna gainera. Jesusen egiazko jarraitzaile izan asmoan, behin eta berriz gertatuko gara ezinean, larri, erdi edo guztiz etxirik edo porrot eginda, bi paraboletan azaltzen dan bezala. Esperientzia hau bera izan zuten Jesusen ikasleek, Pedro, gizagaixo handi, maitagarri ura aurretik zutela. Ezin izan zioten Jesusi jarraitu azkenera arte. Bakarrik utzi zuten. Eta hori bereziki Pedrorengan ikusten dugu evangelioetan. Negarminez zotinka lehertu behar izan zuen Pedrok 3 aldiz ukatu zuen maisuaren aurrean. Baina sentimendu sakoneko eszena hori gora bera, Jesusek aurrez esana zion Pedrori eta beste ikaslei. Ni noan tokira zuek ezin zerate joan. Pedrok aurre egin zion, jauna, zergatik ezin dizut jarraitu orain, neure burua emango dut zuregatik. Horretan geratu zen Pedroren gogo beroa. Baina Jesusek ez zuen Pedro beste batengatik aldatu. Pedro horixe baliatu zuen azkenean bere jarraitzaile izateko. Beraz, hontatik zer ikasi behar dugu gaurko kristauok. Jesus geure bihotzean inor baino maitasuna handiago izateko eseri egin behar dugu eta kontuak atera behar ditu. Hau ez da edozer proiektu. Eta proiektu hau betetzeko Jainkoak eta Jesusek ez gaitu esku hutsetan uzten, edo geure kasa alderantziz. Jesusek ez digu alperrik esaten, ez nindu zuen zuek ni aukeratu, neuk zintuz edan zuek aukeratu, eta baita beste hau ere. Ezin da inor niregana hurbildu, bidali nauen aitak erakartzen ez badu. Beraz, Jesusen jarraitzaile egiazkoak izateko gogoan arditzagun hitz hauek. Eta geure zailtasunen erdian, geure ezinetan, gogora ditzagun berriro, behin da berriro, eta hor izango dugu behar dugun argia eta indarra, Jesusen jarraitzaile egiazkoak izateko, eta horretaz harro bizitzeko.